Miguel Etxarri Nafarra da. Baraibarko Juanurritzenea etxean jaio zen duela 70 urte. Lekunberriko udalak Hartzanegi kalean pertsona helduentzat egindako 6 etxebizitzetako batean bizi da. Udalak babestutako etxebizitzak dira, eta errenta txikia duten pertsona helduak bizi dira haietan. Alabeharrak eraman zuen joan den martxoan orain bizi den apartamentura. Egunero goiz esnatzen da Miguel. Ohea egin eta dutxa hartzen du. Horren ondoren, pixka bat irakurri eta kalera ateratzen da. Ordu beteko paseoa ematen dut, edo mandatuak egiten ditut. Jantoki zerbitzua badago zentroan, baina zaratatxua da oso. Nahiago dut etxean bazkaldu, giro baketsuagoan. Etxea alaia da, sukalde polita du, eta asko gustatzen zait sukaldean aritzea. Bitrozeramika, mikrouin labea eta hozkailua ditut, erosoak. Halere, denbora badudanez, heltzekoa egitea gustatzen zait, ia egunero. Oso gustura bizi naiz. Gainera, igogailua eta berogailua daude. Horiek ez ditut nik sekula izan.